Iazko ikasturtean burututako mobilizazio eta grebetan irakasleok erakutsitako konpromezu eta indarrari esker, irakasleon lanbaldintzak nabarmen hobetu ziren. Hala ere, badira hezkuntza sailak bete ez dituen edukiak. Maiatzean sinatutako akordioan, gazteberritze planari dagokioenean, metaketa aukeratu ahal izan genuen langile batzuk lehenago lana utzi ahal izateko. Baina, momentu honetan hezkuntza saila gure kide batzuekin ez da betetzen ari sinatutakoa eta ez diete erantzunik eman. Bigarren hezkuntzan eta lanbide heziketan sinatutako hitzarmenaren arabera, 18 irakastorduetatik 17ra jaisteko hitzarmena sinatu genuen. Jaurlaritzaren baliabide faltagatik ikusten ari gara lan eskola ezberdinetan edatze erabilita eta beste hainbat proiektu erabilita 17 irakastordu hauek baino gehiago lan egiten gaude. Gainera, etapa guztietan baliabide gaigarriak sortu beharko lirateke. Akordioan jasotzen den bezala, haur eta lehen hezkuntzak alde bakarrez erabakitako irizpideak ezarri ondoren ikastetxean ez dugu nahiko baliabide jaso. Lanbide heziketan ikasturte hasierako ebazpenean antolaketarako araudia jasotzen da, baina oraindik ez da ebazpen argitaratu, ez da negoziatu ere. Labek irailean bidali zituen ekarpenak eta oraindik ez digute erantzun. Akordioan, 23 ikastorduetatik 22 ikastorduetara pasatzea sinatu baldin bazen ere haur eta lehen hezkuntzan, hezkuntza sailak nahikoa baliabidea bidaltzen ez dituenez, 22 dut igoraz sartzen ari gara. Orotara, 107ko igoera bat agindu digute hurrengo 3 urteetarako. Eta irailaren 2an bai hasi ginen 102 bat kobratzen. Baina, batek jakin zergatik, azaroan ez dugu 102 hori kobratu. Labek bide mobilizatzaileari ekingo dio eta akordioa betetzen ez den ikastetxe horietan elkarretaratzeak deitu. Beraz, abenduaren 18an mobilizatu.